Oraindik gutxi ikusten diren arren, auto elektrikoa bidea egiten hasia dago gure errepideetan, eta zer esanik ez ikerketan. Mondragon Unibertsitatean lanean ari dira auto elektrikoak gidatzea eraginkorragoa eta erosoagoa izan dadin. DEUI Europako proiektuaren barruan, auto elektrikoaren adimena areagotu dute. Mondragon Unibertsitateko ikertzaileek garatutako sistemak baterien iraupena luzatzen du, eta gidariari informazio praktikoa ematen dio, tableta edo mugikor batean. Sistema honek egiten dagoena da, kotxearen bateriaren kudeaketa efizientea. Erabiltzaile mailan kotxe elektriko bat erabiltzen denean, badago nola baiteko beldur bat, bateriarekin zer gertatuko dan, ailegatuko naizen edo ez naizen ailegatuko. Kotxeak bere kabuz funtzionamendu efiziente bat aukeratzen badau, bateriaren bizitza hau luzatu daiteke eta erabiltzailea ziurrago sentituko da. Auto elektrikoek gidatzeko modu batzuk izaten dituzte aukeran, eta moduaren arabera bateriak gehiago edo gutxiago kontsumitzen dute. Ikertzaile hauek garatutako sistemak bere kabuz aukeratzen du gidatzeko modu egokiena, une eta errepide bakoitzerako. Egiten dagoena da, kotxeko komunikazio busaren bitartez kotxeari gertatzen jaiten gauzak monitorizatu, bai bateriari dagozkionak, bai sentsorei dagozkionak, eta informazio hau hartu eta gero erabiltzaileari pasatu mobil zein tablet baten bitartez. Gure kotxea bere bateriaren kudeak eta eraginkorra egiten dagoenez bere kabuz, alde batetik erakusteneko gidariari zein dan kotxeak momentu horretan daukon gidatzeko modua. Automatikoa edo regeneradorea edo dena dalako. Bestalde, ematen dauz informazio adizionalak, adibidez, bateriaren egoerari buruz, temperatura, karga eta bar. Eta horretaz aparte, bateriaren karga 130 baino gutxiagoa denean, abiso bat urten jakoz pantailan, beran mobilen edo beran tableten pantailan, esatez, non dagoen hurbilen rekarga puntu bat, eta rekarga puntu horretara llegatzeko jarritu beharko lukeen bidea. Kaxa honetan dago Mondragon Unibertsitateak garatutako sistemaren parte bat. Motorraren gainean jartzen da, kapotaren barruan. Komunikazioan oinarritzen den zatia kapoan kokatuko litzateke, eta hori hemengo kutxetxo honetan ikusi dezakegu. Gero berdetik informazioa ateratzen dugu, eta guk sortu dugun plataforma baten bitartez, hau da honako tarteko hau. Pasatzen dugu informazioa Bluetoothera, eta Bluetooth bitartez, geure erabiltzailearen azkenengo plataformara, mobila zein tableta. Orain arte egindako neurketen arabera, aplikazio hau erabilita, bateriaren bizitza 13% luzatzen da hirian gidatzen ari garenean, eta 30% arte autobidean goazenean. Eroso eta eraginkor gidatzeko, autoaren motorra ondo kontrolatuta egotea ezinbestekoa da. Venus proiektu Europarrean motor elektriko berritzaile baten garapenean parte hartu dute Mondragon Unibertsitateko ikertzaileek. Gaur egungo kotxe elektriko gehienek erabiltzen dituzte imanak dituzte motorrak, eta iman horiek normalean izaten dira lur arraroko imanak. Orduan, material hauek garestiak dira eta eskasia dago, eta gainera kutsadura sortzen dute fabrikazio prozesun. Orduan, helburu nagusia izan da sortzea motore bat lur arraroak erabiltzen ez dituna. Baina lortzea efizientzia berdina. Motor hori teknikerrekin batea sortu da, eta gure ataza nagusia izan da motor horren kontrola egitea. Azeleradorea zapaltzen dugunean,
Horrek egiten duena da motorrari indar bat eskatu. Orduan, indar hori zenbatekoa den kontrolak erabakitzen du. Hau da, guk kontrolari eskatuko diogu indar bat eta kontrolak motorrari hori traduzitu egingo dio. Hau da, esango dio, zenbat korronte behar dezu eta nolako korrontea behar dezu indar hori eman ahal izateko. Golpe fuerteak emango dituzke eta gainera kontsumoa ez baldin bada optimoa, azkenean bateriak ere hustu egingo ziren lehenago. Orduan lortu nahi dena hori da, efizientzia, konforta eta baterien iraupena ahalik eta luzena izatea.